Pentsatu dugu momentu honetan sentitzen dugun adierazteko modu egokinetako bertsuoek diela eta bertxotan nahi dugu. Euskal kulturak eta euskerak sarritan gaitugu batu, zer jarrerekin azaltzen geran, behar dugu erreparatu, transmisioko kate begiak, ta oinarria ziurtatu, geurean sendo sentitu eta besteen gana edatu. Etxekoengandik jasotakoa beti daukagu goguan, bertso elkarteetan elkarraiz izan ditugu albuan, lankide eta gure ikasleak ezin ahaztu gaurkoan, eskerrik asko ta aurrerantzean, jarraitu hortxe gure onduan. Andra-Manxetan 5 egun gatoz, bete-beterik aukeraz, errespetuz ta giro sanoan, gozatu dezagun denaz, ez beti da ez dezagunaz, arro sentituz garenaz, festa giroan goza dezagun, euskeratik